Sorgini, ovo gordo, apet sam se da pa. Gugnjo mi ga jak šice, aman, no rodje aman incun. Ali gorjan, esi inošan cun. Somoro, go, se. Somoro, esi inola. Somoro, ola, šal cun. Tara na moj dikulo, in dikulo. Gugu je sada gošta nesu. Ama šoro, šoro, somoro, esi inola. Somoro, ori. Moro shororo asti. Moro. Negacje de fondoreti sono rajola o contuni che siete la. O Olden ama che ni bisen sen de monate eta kamillo gurtan atto tartin kristior biorshalia ta se kriston soñuta. Te geu se tutta deuses. Geu deuses ta bidea serriama. Ume pilekinate. Ta golpe tira eta deus harrapazen ez. Golpe tira eta deus harrapazen ez. Oige, izango zin bat harrapatea, gani egun, oi behi pasi jasatzen zora guriak, eh? Eta nik gine hori. Erdi sorgin jutuko? Bai, dematin sorginak. Ni sorgintaz baina ez zuzango, eh? Guatik ez orginak eta anaiak eta ez orginak kusileak bat ez da, eh? So, zeto, beste piuretan, nino? Bat dute kontu? Kusin. Anaiak eta eldu zilean omaitik sok eginten eldu mentzin bi anaiak, zarnak, eta kasinton bi horrek latan bat entzutenan, zela egiten sartu eta jan egiten zuten, haidin saltatu eta barrena. Eta baita eldu mentzin bi anaiak eta ara, kasinton bi horra guane, lutu zela ira. Eta raka, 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 eta zer hauren deten hirik ez. Eta nahi batek jotzea bitu mentzen, eta besti ez batuko. Zertuko, zer hauret zirela gelditxuaik deten hituan. Hane zirela deten hituaik. Eta gombor txartu bestia, sorginek tezen. Sorginek, bi horren piurun jarriak. Eta ez zioten jo. Arretxe batek gelditxu mentzen, batek jotzea eta besti ez. Ez zirela grabateko jotzea jontaren jakin, eh? Eta haik gara bat zuten, eta goe koina guke esaten zuen portu duri guke, ze Ainaxiok. Haitxu mendia, Moskor kontu, tabernan portu duri horten ba. Eta ez da baita, ez da baita. Eta geho, bai mendik uste bi itxia, ben itxita, behan duen. Goiz ez diatetzen sorginak, ze mendia tetzen, eh? Ama bitatik aurrea. Goa megan esatzen. Eta goa mozaten zion goi, gurutzi itxeko eskun, eta ez dutela indarga izatzen. Nio jota ilunpotan asko biltzen ginen, eta bat dizu nola hartzen zantzun behar zehola hartzko zantzun. Eta guk, kohorme, oi jarri eta, ez ziren deus azal zen. Bala burutzi eta nola ibele burutzi eta hola, harrek. Eta, bai, zerri jo behu megin. Baina, behar xo duz, holako, zeo, itxeko zerri jo guita. Abitu mendieta, bazertik eta, bazertik utzinen beste birea pasatura. Bai, itxura. Eta beste bitzen, beste eka, eta hasi hazen bilaunak arron bilo benak atuta erke ostatu txia egon, arron dik atuta txia, zen nien. Eta normal inberko benik atinati jot, bestera bintzatuko jeneska asko zenan eta gondi zen hartan eta ati jot, zimentzun juk askako eta harmoni bat ezala izimentzun eta hau sortzi eta mon horrek txia, ez da izien eta behar nomen zen. Eta jota, haze ju aldiz gomentzun eta aleko dit, nxt, olga izi soño bat atin gainin. Izi soño bat, hola, somatu entzun, behar zon nekun. Eta ez da gomentzun atia eta gaiz, gara ez egin bestu mentzen. Kanpuntzen egin zegi hura. Anima, gorputza, handen gozen bino, gorputz hile ez lehen gozen. Anima, antzea, itxura itxen mendu eta, itxura bakar ez atumendu da zorro ginen, itxura itxen, gorputza itxen egin. Eta, zin barri izan, ui zin datu bini bat zertzu eta, hola tola, aurre izateko zean eta, hongo tezen zandit ramunek eta, bai, bai, hongo nez ba, ba, bueno, parola no zerbait hartu, zera, hartu zezuta. Ez du parola berrerik. Hoa bezin egin hon bineo, bai. Erki hon bentzen hoa. Ilun bentzen bineo. Hain kusten.
Eta guatxe zatu zuen, arrexin izten zuen zorbentuz. Oatu hori intzela zatu zuen. Oatu hori intzela. Osoan, lehi, mendilean tokatu basuan aitzen. Eta, ze, gaban tenori nabitu. Ez relojota, ez deuse, ez epoko kate bat, guama sotu zuen. Nizte lontu ez mentzuen aski. Eta, beti, oa zahabarra aleia, ola, behinka tota goizoek gu beti jabala izan du baina. Zahabarra nintzen eta abitu da, nomatean, Mendiz, mendi, ze hor duinte zarez gila usolo, noiz aditu zen. Ta txiki arrio, imenzu danoa. Abere, abere azpile mezela, dana, txiki txututzi, genti pasata dena. Gue oso gara, angeloa. Tegio, mutile gineondik ez zintzuzen du. Zento, be eskutuko, zei hor, atetzen horraz, zei. Eso urrago eta guzizkandurik, beri egi behira, behira eta. Atzeneko baso honen zen, ala zorik. Baso honetan, ontaleko mutile ina torri. Hama esan zuen, marruzen hori handu zen. Hain etorrera ona egin. Kiarri ongi torren zen, mutile. Nia borra jeko zilek zemertzuten. Zerkin izin, arregolatuta. Gara nahi gantu ben txerreiak eta guztion. Txerreiak, unge piliatek egiten. Arra txeldo zela. Artibuzko kamello egiten, haitu zen, asitu mugatu arte. Baina esio. Digo, bugatzu zen ergoingo egitea. Ergoinen gobirioi. Orduan, ni komona joan daia inoen duan. Ego eskenea, hota gaztan egiten goitik guatzen birek. Beti barna, santosune hota gina. Ta oik geho egiteak. Eta, jo, guai esi osatzen zuen, gua atiuzko gamenio lani nahi, eta arratxin laumata mentzen, laumata ratxa, eta arratxin. Eta, itxea, ez zelen du gozi, eta gehi janar ez, berindu biskata izan egin, hor lepo, hor mentzuten hor laumatetan, berindu biskatein, eta... Ba, eta txaka, eta bire itamaren apulien hor launa izat mentzun, Alfonso zegoa, patxiko Alfonso eta, Jo, hola, jo, pelago inaxio dihuntu gata, hola, mordeska, eta hor fiskibizken launak galdu, ben txita, eta ona, eta lumentzen balde egotik, eta horro hildo zela, espeña, zala espeña enten, horro lin, zorote, hola, zer doni gortu, eta txerreidak, argi, menzone balde da, eta txerreidak, eta zerran mandi bat, bela argi tentetentekin, eta ume mordeskat, zango menzen, zorzi bat umera. Eike juli, tintintintintin, bela di tintintin, denak, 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 manso, manso. Eta, mentxatu mentzon, ja, oedi aurri nondi pasuko joanik, ni aurri pasenik, oibin jauro hongon nioan, eta nio pasitzen ez pasik ez. Goizio torri, eta goizio zin, gurdi biri ole gueltan, eta este person biri erola, eta, ahan pasuko nak. Ara jatzenen umik batetik eta beha bestetik, bitetik. Eta ez zegoen gana pastik. Hor nahi zin jontorri, azpiko dion duen. Eta hor eskoiko lega bireixioan da txigia eta gazetan azpide barna eta horraxio homen zin, ter. Eta ondo gauni hon, eta guztien arrastugu eta haimestan imelik pasik, eta loder o lurra zen lagune bai, eta arrastugu eta batez. Batez. Nioi batzen zorbatea, Bazin, nioik sorgin joik zien, nisam erbano, bertuko jendin tartuko sorginak. Bai. Nizdit, gio esaten zuten, hilzeko denboaletzin sorginen parti hartu bat zuten, gio zein hilzaten zela. Zein hilta. Oan horbatik ez bazuen hartzen ze hori, ez zein hilik goten zila. Toin horbatik ez bazuen hartzen, balik zuen hori bukaten zela esatzen zuten goetxeku.
Hagin hialtza. Zea, olio beltza, hartzen zuten, olio beltz bat, lepua moztuko pronto. Eta arren ze, arrei, pasatzen zioten, zea, zea, rezon batzuk ginta arren partio txarrora, olio beltzarri eta olio beltzarri, pasatzen baten olio beltzai. Lepu, kendu. Eta bukatzen, orduan bukatzen zen, orduan bukatzen zen. Bestela, ez bukatzen.